Lehenik eta behin, eta beti egiten dugun bezala eskerrak eman bertaratu zeraten komunikabide guztiei. Eta nola ez, nire inguruan ditudan Lurrako kide guztiei ere, ongi etorria Urretxuko udaletxe azpiko lokal honetara, ezta. Pentsatzen kamaratan ikusiko den bezala, kolore alaiez jantzi digute Lurrako kidek lokal hau. Argazki, erropa eta beste hainbat tramankulu eta haiek historian zera dituzten hainbat erramienta eta tramankulurekin, ezta. Honek badu bere arrazoia, asko jakingo duzuen bezala aurten Lurrak 50 urte betetzen ditu eta gaurko egunean hasiko da pixka bat haien urte osoko egitarau zabal eta oparoa, ezta. Eta 50 urte egunero betetzen ez direnez, Urretxuko udalaren izenean lehenengo mezua zabaldu nahi duguna da zorionak ematea, ezta. Ez 50 urte betetze hutsegatik, ezta, 50 urte hauetan egindako lan guztiagatik, eta herri honetan euskal kulturaren zabalkundean egindako lan eta lorpen guztiengatik ere zorionak eman nahi dizkitzu dugu. Egitarau oparoa osatu duzue, zabala, nik uste urte gogorra aukiko dezuela, baina aldi berean politia eta berazgarria izango dela ere pentsatzen dut. Eta pixkate gure aldetik beti egin dugun bezala ere babesa adierazi zuen proiektu guztiei, eta alde egun neurrian proiektu hauek aurrera eramateko laguntzeko prest gaudela eta elkarlanean beti bezala segiko dugula. Eta nik uste gaurko protagonistak beraiek direla, hasi que haiei emango diet hitza orain, esplikatu dezaten pixkat hau guztia. Egun on danoi, hasteko esplikauko dituzue pixkat, hemen montatu deguna. Hemen atzen dauzkegun jantzi hauek dira hasieratik ibili izan zituzten jantziak, eta gero nola jungian aldatzen jantzien evoluzioa nola jundan, eta eduki ditugun irtera danetan eman dizkiguten oroigarri, eta erdian jarri ditugu, pixka jendeak ikusteko herrialde desberdinetan egon gerala, eta handikan ekarri dugun, da astelenean hasten da 13:00, 26 arte, astelenetik ostiralea irikita egongo da 5:00-tik 8:00 eta astebukaeratan 11:00-tik ordu bitara. Ikusgarri badanak hemen gozatzeko pixkaku daukegun altxorra hau eta... Hasiko naiz gure nolabait esateko gure egitaraua urtean zehar pentsau gendun egitea, baina hasi baino leheno gustoko litzaiguke eskerrak ematea Urretxuko udalai, porque hainbeste urte hauetan beti gure ondoan izan die, beti bezala gora berak izan die, baina hori bakoitzaren etxea bakiu zer daun, oseak hori baita normaltasun baten onartzen dugu. Baina, esaten duan bezala, nolabait esateko, bigarren ekintza, pentsau gendun, apirilen, 25, larunbata, atzaldeko 5:00 erromeri bat montatzea. Zeatio eta zer dan, printzipioz, sartu ginean proiektu baten, Goierri mailan, eta gaude 10-11 talde, dantza taldek, nahi deula edo gure asmoa da behintzat berreskuratzea erromeri zaharrak. Eta gu ja pentsatzen gure urtebetetxe berezi hontan, pentsau gendun baita egitea. Orduan, zapatu hortan, izan behar da edozein pertsonen dako, ez dala izan behar dantzatalde batekoa, bakarrik animau eta danon arten posible da berriz hori lortzea. Pixkat ikusita irailera Euskal Jaietan jendeak nahi baldin baditu berritu edo jantzi berriak egin eta baita bultzatzeko jendea jazteko igande egun horretan, Euskal Jai egun horretan, horrei bultzada bat emateko. Maiatzan 15-ean izango da, 30 arte, eta oraingo ordutegi berdinarekin, astelenetik ostiralea 5:00-tik 8:00 eta astebukaeratan 11:00-tik ordu bitara. Bera hemen egongo da, edo zer galderetako, dudatako jendeak dauzkan gauza danak beak erantzungo diet primeran. Gauza bitxi asko, dauzkegula anekdota txiki batzuk, eta
Bat oso kuriosoa gertatu zala, gure bandera, josizun monja batek, eta ia itxu gelditzen izan, da bere azkeneko lana gure bandera izan zen, ze behin bukatu zunen, bista galduzun da itxu gelditu zen. Orduan, gauza kuriosoa da, albunean jarrita dagoz, oso bitxia da benetan, gero jendeak asko lagundu dugu argazkiak lortzen, eta argazki zarra badauzkagu, da, hortxe plasmatuko dugu, 50 urte guzti hauetan, bain ditugu daukagun ibilbidea. Mantentzen nahi geha, urtean, azkeneko urteetan zehar egiten nahi gehan lana. Eta adibidez, ekainen tokatzen zaigu bat, eta da gure dantzai txikie. Aurten baita nahi dugu pixkat berezia izan bai umendako, bakarrik ez da helduendako ospakizun hori, baizik eta danentzako, eta nahi dugu umek baita parte hartzea. Euskal Jaietan bai nahi dugu beste buelta bat eman, gonbidapena luzatu dugu dantzari izandako danei gurekin ateatzea, eta dantza berezi bat prestatzen nahi geha, koloretsua eta fanfarria batekin aterako geha, eta aldeun jende gehiena bildu, eta egun hori danan arten ospatzeko, eta... Nahi dugu hori jaialdi bat montau, por supuesto, baina jaialdi berezia. Ez da tipikoa, 50. urturrena, eta gaur eguneko zea dantzarik dantzatzeko, eta dantzari horiak bainta dantzatzeko. Nahi dugu, nahiz eta hori, por supuesto, hori izan, baita ere, fusionamendu batek lortu nahi dugu. Eta dan, beste kanpoko musikakin, beste kanpoko dantzarikin, beste kanpoko zea eta naztea gure musikea eta bere dantzak, edo alrebez, bere dantzak gure musikakin, edo gure musikatresnak, fusionautak baita behaien musikatresnakin, eta espero dugu, jenden aldetikan, hurbiltzea, eta hori izango zen, gure bukaera, pentsatzen dut aukera danentzako daudela, eta baita garbi utzin behar dugu, ez dugu nahi iztea bakarrik dantzarien dako, baizik eta jende guztien dako, gehien bat herri hontako. Aukerak eman martzaio, mundu hontan nahiko mugatuta dago, eta danon arten hori bultzadin behar dugu bai edo bai. Besteik gabe, ni esker. Nolabait esateko beti ikusi dutela, edo dantzariz jantzita, edo